mapa diferente ekaz, Ukrainiako gatazka, nondik datorren, zuntzu diren aldagai nagusiak, eta gero, bigarren zatian hitz egingo dugu geopolitika. Txiko dugu Ukraina alde batera, eta segaitik Ukrainiako gatazka kokatzen dugu gero geopolitika. Eta geopolitika da, mundu osoari dagokion logika bat, ez? Horregatik urtengo dira gaitilo bat. Hongo gara, piketara sartuko guztietan, zikaro, zinezkoa. Vale? Bueno, orain arte, kasualidad gaur aldatu dira gauzak, baina orain arte hori izan da, komunikabide genietan infinidoskoen mapa. Ez? Errusiako indar armatu guztiak, Ukraina inguratzen. Claro, estozko ez ipintzen. Hemen dozen, baseak eta ejerzitoko garapenak, ez? Hemen, batez ere, Lituanian eta Polonian, ez? Indar armatu anitzak da, osoetanekoak, badak izudotanek, eta 7 estatu dituet, ez? Claro, ez dauka indar armatu bat Errusia erasotzeko modukoa. Eta gainera, ez diako interesetan, eta gainera ez da erasotuko. Espalitz, Errusia pasatzen dela OTANen urraldetara, euren mundera. Baina hori ez da gertatuko. Operazioa, Errusiak gertatuko duen operazioa, ulertuko dugu deto. Oso kokatuta dago, helburu zehatz batzuekaz, eta segurazki egun batzuetan, eta espero dugu horrela izatea, hor geratuko da, beste gatazka asko bezala. Bezala komunikabideak badakizu. Gora datoz eta azkenean... Baina, bueno, guazen Ukraina. Lehenengo eta behin, Ukraina nazio bat da. Bueno, estatu bat izan da, baina bakarrik izan da 2017 aurrera. Desde 1917. Soviet Batasunak onartu zuen, Leninek onartu zuen Republika Sozialista Sovietarra izatea Ukraina. Baina ordura arte, Ukraina berez ez da existitu. Ukraina izena, Ukraina berez, eta izen bat, nola esan dut euskera, da, horako izen geografiko. Ukraina esan nahi du nolabait, Ukraina, eta Jugoslavia ere dugu Ukraina, esan nahi du muga, frontera. Segaitik, zortik pasatu dira, hainbeste, gora eta bera. Orduan, 1997 arte, ez da izan lurralde kinko bat, estatu bat. Eta izan zen estatua, Sobiet Batasunaren karruan, eta gero, Sobiet Batasunaren deseginetaren ondean, jarraitu zuen. Horregatik, bueno, esatuko kontatzen orain, ikusten duzuenez, Ukraina beti ikusiko duzue, orain logika nagusia dela, beti egon dela, bi zatitan bananduta. Batez ere, alde mendebaldearra eta alde ekialdearra. Eta gero erdiko alde bat. Bueno, pasatu dira esan dizuedanez, anarkistak, Magnoren anarkistak, 1925an, izuten kristuen eragina, egon dira, batez ere mendebaldeko lekuetan, zonalde asko poloniarrak kontrolatzen zituztenak, ez gara esastuko. Así va. Orduan, ikusten duzun mapa txikian, ez da ikusten. Orduan, ikusten duzuenez, zati batzuk, historian zehar gehitu jakuz. Ukraina, guk ezagutzen dugun Ukraina hau dia, lehenago ez existitu horrela inoiz, ez? Esan dutzu denez, lehenengo, ekialdeko zati guztien ditzen Moskovia, ez? Eta kasualitatez, Kiev izan zen, hiriburua izan zen, Errusia sortu zen hiria. Rus de Kiev. Osea, Errusiarrak hortik sortzen dira. Gertatzen dena da, Ukrainiako mendebaldean, beste influentzia horiengatik, Poloniarrengatik eta beste ikuspegi bat izan da. Horregatik Ukrainiarra eta Errusiarra oso antzeko hizkuntzak izan arren, ez dira uneko unean berdinak. Hau da, mendebaldeko Ukrainiera, Polonieratik eta beste hizkuntza batzuetatik dauzka hainbat eragin. Eta ekialdeko Errusiera beste aldeko eragin, ez? Baina ez dira oso hizkuntza diferenteak ez da, ez? Osea, imaginatu ezazue, nire ustez behintzat, izango zitakeena, latinoen munduan, herbera, edo italiera, antzeko hizkuntzak, igual ez dira desberdinak, ez? Kadizeko bat eta Euskal Herriko bat, ez? Hizkuntza berdina da, baina... Dana ez da importantea, bueno, Crimea eta kasua, ikusiko duguna, begiratu sortetan sartu zen Ukraina. Crimea izan zen Khrushchevek
Stalin hil ostean, Ukrainari oparitu zion inguru bat oso garrantzitsua. Zekargo, itxaso beltzaren atea da, hemendik ja Mediterraneora ateratzeko aukera dago, eta hemen bazen bitarrasko, bazen nabalak daude. Horregatik oso importantea da, Nimea. Eta gero, beste zonalde batzuk, Stalinek eta Hitlerrek egizuten paktua edo hitzarmenaren ondoren, zonalde batzuk irabazi zituen, adibidez de Sarabia, Rumania aldekoa, petrolio asko daukana, eta batez ere bi inguru hori, Galizia eta Bolivia, Horiek oso importantea dira, horre dira. Ikusiko duzu ez erraitik. Gero dago, erdikaldeko zonalde bat, non anistasun hori batu egiten da, eta ekialdeko zonalde bat, Donbass ditzen dana, eta hemen Errusiera dira nagusiak, Errusiak zara. Hemen dago, Ukraina daukan meategi handienak, ikatza, metalak, eta hori, ez? Eta dago bebai, oso importantea dana, Ukraina izan da historikoki oso, hau dago zuel? Tranquilo. Ukrainiak daukana da, beti entzungo zen duen, el granero de Europa. Oso lur berezia du, lur beltza ditzen dana, eta oso lur hona da, nekazaritxarako eta baratiko, ez? Bueno, inguru hau beti deitu da Rutenia, eta hau Moskovia. Baina, eta hori gaindituko dugu, baina gozen dira. Zergatik da garrantzitsua ingurua, esan dugunaren, ez? Bolin eta Galizia, orantzatako Ukraina. Lehenengo mundu gerra bukatu ostean, Pasatu familia, horrein. Vale, Gero txukun geratzeko, joder. Orduan, oso garrantzitsua da zergatik, lehenengo gerra bukatu ostean, Polonia ere sortu ziren estatu berriak Europan, Txekoslovakia sortu zen, Imperio Austrohongara apurtu zen, Imperio Errusiara desagertu zen, Sobietotasunarekin, eta barrez. Orduan, bi inguru hau Poloniaren menpe geratu zen. Eta Polonian, beti biktimaz doazenak beraien historian, polakoak oso imperialistak izan dira ere, bai? Eta batez ere, 20. hamarkadan eta 30. hamarkadan, hor egon ziren, diktadore bat, Pilsudski, eta Pilsudskik garatu zuen oso politika zehatzak Bolinian, Galizian, eta baita ere Bielorrusiako hegoaldean. Eta ze politika ziren hori, kolonizazio bat. 500.000 poloniak bidali zituen inguru horietara bizitzera. Lan egitera, poloniarrak katolikoak, ukrainiarrak ez dira katolikoak, ortodoxo. Orduan ja, kolonizazio horrekin egin zutena izan zen oso politika gogorra, arbiketa etniko politika bat, eta eskolak derrigortu zituzten Polonieraz egiten, Elizak ortodoxoak itxi zituzten, eta orduan, hemen, mugimendu abertzale indartsu bat sortu zen Ukrainiarren artean. Orduan, 20. hamarkada eta 30. hamarkada importantea da zentzu horretan. Orduan, hau esan, Sobiet Batasuna, hau esan, Polonia. Lehen ikusi dugun mapan bezala, gero, bigarren mundu gerra hasi baino horren ez hasita gero, baina 1939an egin zanean Ribbentrop-Molotov paktua, badakizu Sobiet Batasunak eta Alemania naziak banandu zutela Polonia. Eta horregaitik Bolinia eta Galizia sartu ziren Ukrainian. Ukrainiako, zango benuke, estatu sozialista sovietarrean. Bigarren mundu gerran, hau da oso importantea gauza batengatik, gaur Putinek hitz egin du argi eta garbi, desnazifikatu behar da Ukraina. Eta telebistan eta ez dute esaten zergaitik esaten duen hori, baina horre doka arrazoi, pisuzko arrazoi bat. Bigarren mundu gerran, lehenengo sartu ziren 1940 batean, ekainaren 21 batean, egon zen, inbazio nazia Sobiet Batasunekoa. Inbazio horretan,
lehenengo badakizue oso harina izan zala, ejertzito alemaniarra oso harina izan zen, eta oso harina edu ziren Kiebera eta beste bat tokitara Ukraina. Gero jarraitu zuten Moskuraino ia, Moskuko ateetaraino, gero Stalingradoraino, eta baita ere Leningradoraino hor geratu ziren. Baina, indar alemaniarren atzetik, joaten ziren, ez ezagunak diren talde batzuk, ditzen ziren Einsatzgruppen, SS-etako Einsatzgruppen, ziren 4 bataioi, oso handiak, eta horiek egin zuten garbiketa etnikoa, lehen Polonian egindakoa, gero egin zuten Ukrainian, Bielorrusian, Letonian, Estonian, Lituanian, bueno, kontrolatu zuten herri guztietan. Horiek etortzen ziren, indar armatuen ostean, judutar guztiak hartzen zituzten eta eramaten zituzten hiltzera basoetara. Kieben adibidez, asteburu batean, irailaren 28-29, asteburu batean, 40 batean, eraman zituzten 43.000 pertsona judutar holako amildegi batzuetara, eta asteburu batean danak zituzten. Hori da, izugarria, da industriala, lan bat, jendea guzti hori ondo kontrolatzea, eramatea, horretarako laguntza behar izan zuten. Eta nortzuk lagundu zieten naziei, Ukrainiara bertzaleak, lehen aipatu dituguna. Eta zen beraien buruzagia, Stepan Bandera. Stepan Banderak gorrotatzen zituen komunistak, gorrotatzen zituen sovietikoak, eta gorrotatzen zituen ere polakoak. Orduan, Alemaniarrak sartu zirenean, berak aldarrikatu zuen Ukraina independiente bat, baina non? Eta zonalde horietan. Claro, naziak ez zuten onartzen olakorik, eta kartzera eratu zuten, eraman zuten Sachsenhausenera, Berlineko zelai batetara, egon zen, 44 arte, baina bere miliziak eta hasi ziren gogor judutarrak hiltzen eta komunistak, baina gero, hasi ziren 43-tik 44, sasoi batean orzei hilabetetan, batez ere Bolinan, ikaragarrizko hilketak egiten. Izituzten, 1.000 bat Poloniarrak. Poloniarrak lehen ara kolono bezala joan ziren. Izituzten gainera, tutxiak eta autuak bezala, danak kutsiluz. Zan izugarria, naziak posik, que se maten. Claro. Orduan, hor egon zen triskantza horretatik, claro, bero sovietarrak itzuli ziren, bukatu zen gerra, baina hor geratu ziren partida batzuk, banderitzi deitzen direnak, banderaren jarraitzaileak, eta partida horiek 53 arte edo gutxi gora bera jarraitu zuten basoetan Sobiet Batasunaren kontra borrokatzen. Estepan Bandera hil zuten 1954an, Espanago oker, edo 1956an, Muniken, Bazijoan kaletik, eta aterken batekin pintzatu zioten hankan, eta hil zan. Bueno, bai, KGB. Claro, ordutik aurrera, desegin ziren horrek miliziak, baina orain, 2014tik aurrera, kriston potentzia hartu dute, horien inguruan nostalgiarekin ateratzen direnak etengabe politikara eta kaleetara eta zergatik, ze benetan orain Ukrainian planteatzen da, dira Ukrainiar milizia horiek, gainera, kontetu hori zuke jau, zuzeit ezatea, hau da lehen ipatu duguna, holokaustoa, inguru honetan, lehen ikusi dugun inguru horretan, egon ziren izugarrizko hilketak, judutarrenak, handiak, 10.000, 5.000, izugarri izan zen. Horren inguruan dago gauza asko interesgarriak. Claro, hau izan zen, hilketa zuzenak, basora eraman jendea eta hil, edo amildekitan hil. Claro, soldado alemaniarrak ere, azkenean ja, soldatzen zirenez, erabaki zuten, 52an Berlinen egitea, la solución final, esaten dana, judutarrak eramatea industrialki hiltzera, gazkameretara, Auschwitzera eta loko lekoetara. Hori izan, batez ere, soldaduak babesteko, zedanak zeuden oso. Orduan, hori puntualki. Zer gertatzen da? Galizian ere, ikusi dugun zonaldean, UPAk indarra handiak dizuen, baina baita ere, Ukrainiarrak nazien aldekoak zirenak. Eta horiek ziren, Waffen SS-etako Galizien Divizio Galizia, las SS. Ukrainiarrez beteta, eta Ukrainiarrak gainera mandu alemanekin, baina horrek izan ziren, 15.000 bat, 12.000 bat, hortik.
upakoak izan ziren gehiago. Osa, ez dira, hainbeste, kontutan eki behar duzue, Ukrainiarrak partizanoetan eta ejerzito gorrian 8 milioi izan ziren. Claro, hauek ez ziren izan hainbeste. Baina izan ziren oso odoltsuak eta oso... Orduan, honek argazkiak, kenduta hori zubinetzekoa, honek argazkiak dira gaur egunekoak. Hau da, gaur eguneko kaskoak, honek kasko berriak Kevlarrekoak, Kanariaren instruktore batzuk joan ziren Azov batalloia entrenatzera, eta horrek kaskoak atera da, ez? Eta horrek argazkiak ez dira bigarren munduko gerrakoak, honek dira gaur egungo omenaldiak bigarren munduko gerrako naziei, ikusten? Eta guztia, eginda ez puntualki egun bat, eleku batean, ez? Oroar. Noiztik, 2014 aurrera. Horregatik esaten dut puiteniek desnatifikatzea. Zergatik, zalde batetik daude SS-en zaleak, baina bestalde batetik daude banderitzi zaleak, Estepan Banderaren zaleak. Eta egiten dizkiete, kriston omenaldiak. Ekitzen diote Estepan Banderari monumentoak. 2004an, Yushchenko presidentea, Yushchenko presidentea? Horrek adibidez, Estepan Banderari jarri zuen Ukrainiako heroi nazionalaren domina. Gero, Yanukovych presidenteak kendu zion. Orduan, hau da gaur egun. Eta esaten dizuete telebistan, edo lekuetan, ez? Baina oso bitxi dira, ez deki parlamentoan indarrik, ez? Baina kontaminatu dabe Ukrainiako politika guztia. Zergatik? Ze Ukrainiako politikariak ikusiko dugun bezala, dira alderdi politiko batzuk ideologiare gabekoak, oligarken inguruan garatu diren tresnak, eta benetan ideologia daukatenak honek dira. Horregatik esaten dugu 2014tik aurrera estatu kolpearen ondoren ikusiko duguna, honek guztiak envenenatu egin duela Ukrainiako egoera, ez? Eta gaur egun, esaten dutenean, ez dago nazirik Ukrainian, manifestazioetaz aparte eta omenaldietaz aparte, hori dira Azov batalloia, adibidez. Zer gertatu zen, 2014an estatu kolpea mon zenean, eta ikusiko dugun ez horren berriro, Novorrusian, edo Donbasen, ja matxinatu zen, Errusia zaleak ziren, eta karo, 2014tik aurrera adibidez, Errusiera bigarren mailako hizkuntza bihurtu zen, legez. Adibidez, 2014tik aurrera, alderdi komunista ilegalizatua izan zen. Orduan, ekialdeko jendea, nolabait, da antagonismo bat, ez? Ekialdea eta mendebaldea ikusten duzuen, ez? Ekialdeko jendea gehien bat izan da beti Sovietar batasunaren aldekoa, Errusia klasikoaren aldekoa. Eta horregaitik, 2014tik aurrera, indarre Ukrainiarrak oso ahulak zirelako, ikusiko dugunez ere, Ukrainiar estatua oso ahula izan zen, ez zen kapaz izan ekonomikoki gorantza egiteko Errusia bezala, moldatu zituzten nolabaiteko Guardia Nazional bat, eta Guardia Nazional horren barruan sartu zituzten olako personaiak, asko eta asko, eta, ikusten duzuen ez da nagira naziak, baina argi eta garbi, ez? Eta hauek dira, 2014tik aurrera horrein arte, Donbass bombardatzen egun direnak egunero, orduan esan telebistari joaten ikustera eta zen egiten reportajerik, inor zen enteratzen, baina 5.000 pertsona, hil dira. Horregaitik, gaurko inbazioak, esaten duenean Putinek sartuko gara giza eskubideak bermatzera, genozidio bat geldiaraztera eta desnazifikatzera, esaten ari dena da, 2014tik aurrera hori usteldu dan konflikto bat izan da. Usteldu da eta inori ez dio inporta izan. Ukrainiar gobernuari ez da ere, ez? Zeran zuazi, Bai? Bueno, orain ari nezen sartuko. Hau da ikusteko lehen izan duguna, bi Ukrainiak. Ukraina antagonikoa, ez? Ukraina alde batetik mendebaldearra eta eskuinaldearra. Erdian, nolabaiteko narazketa, eta hau ikusi dugu esparru guztietan. Hizkuntzaren inguruan, politikan, bosketan, arlo guztietan. Bi Ukraina argitan, ez? Jarretu nahi du gidoia, porque se me va la olla. Baina, beste dut ondo guazera. Beste ejemplo bat, ez? Eskundeak, ez gara sartuko, baina ikusten argi eta garbi, beti zonaldeka, bi zonaldeko ikusten dira. Bueno, zer da Euromaida? Ukrainari gertatu zitzaion gauza bat, eta izan zen, lau eromen, dolan, ez? Bai.
Esto, es que bestela nabitz. Bai, kontu. Baina soa da, baka. Bai. Eta, zer gertatzen da? Euromailanen estatu kolpe bat ematen da, edo iraultza bat. Segunetan, kontatzen dizuen, evidentemente, egon ziren manifestazio oso handia, baina zegaitik eman ziren manifestazioik 2008. Bueno, horretan behar dugu, nola zegoen mundua eta nola zegoen Ukraina. 2008ko krisi ekonomiko basatiaren ostean, Errusiak lehenagotik ere gora egin zuen. Zer gertatzen zitzaion Ukrainari? Errusian, Ukrainian bezala, Sobiet Batasunaren desegitaren ondoren bazeudela arazo estruktural batzuk. Oligarka batzuk sortu ziren, estatuko ondasun asko hartu zituzten beraientzat, eta izan ziren boteretsuak. Baina, Errusian, buruzagi politiko bat, nortasun handikoa, Putin, eta oligarka guzti horiek jarri zituen bere tokian. Eta esan zuen, hemen lasai. Eta, suerte auki zuen, petrolearen garapenak eman zuen aukera, dirua egiteko, indar armatuak hobetu zituen, eta, Errusiak gorantza egin zuen. Eta gaur egungo Rusiak ez dauka ezer ikusirik 2000 urtekoarekin. Baina Ukrainian aldiz, ez. Ukrainian buruzagitza politikoa oso ustela zen, Rusian ere bai, baina batez ere Ukrainian, ustelkeriaz gain oso bazen beti oligarka guzti horien azpian, eta oligarka horiek, haien artean negozioak egiten zituzten, banandu zuten estatua, esaten dugun bezala, estatu oso aberatsa zen. Europako estatu handi bat, Sobiet Batasuneko bigarren estaturik handiena, 55 milioi pertsona dituena, lehen aipatu duguna, lurra ona, meategiak, industria, baina zen dana gelditzen obsoleto bihurtzen, eta 2008ko krisiarekin ja, Horren, klaro, 2012an jendea zegoen azarratuta, eta manifestazio handiak egin ziren. Berriro goaz, Ukraina antagonikora, zer gertatzen zen? Bi esango genuke ikuspegi politiko zuela. Alde batetik, ekialdetik zetozen politikari batzuk, oligarka batzuk eskutik, defendatzen zutena Ukrainaren etorkizuna joan bazala Errusiarekin batera, eta mantendu bazala realitate ekonomikoa eta laguntza ekonomikoa eta dena Errusiarekin, eta mendebaldearra nahi zutena Ukraina izatea Europar Batasunen inguruko realitate bat. Claro, Europar Batasunak esaten zuen etorri, baina ze baldintzetan. Oso kredito basatiak eta oso baldintza gogorrak, ez? Nik ez ditut irakurriko hemen datuak, ikusi nahi duzue apurtxu bat jarretzeko gidoi esaten ari izena, ez? Egia da, jende asko nahi zuen bide bizitza aldatzea, bazegoen jende asko manifestazioetan borondatioen ez nahi zuela aldatzea egoera, baina bazegoen gauzer lehen esan dugu, falta de consenso nazional, zegoen estatua bizatitan antagonikoa garatuta, eta, faktore asko, ez? Eta Yanukovych izan orduan, 2014an presidentea, gogoratuko duzuela. Bera zen Rusia altzalea. Eta orduan, Maidanen egin zen nolabaiteko manifestazio handi bat, batera zuela joan nahi. Egon ziren manifestazioak, baina manifestazio handi horiek, 1000 pertsona egon ziren Maidanen, izan ziren hasieratik manipulatuak. Norengatik? Naziengatik. Naziak montatu zituzten kanpamentuakan eta ziren manipulatzen manifestazio guzti horiek. Eta horren Maidanek hartu zuen beste logika bat. Ja esan bakarrik manifestazioa gizarte aldatzeko, sozialki hobekuntzak izateko, ustelkeria salatzeko, ez beste plano batera zegoen. Eta bihurtu zen, azkenean, kanpotik ere eragin handia egiten zuen Europar Batasuna, horregon zen, eztabaida politiko handi bat, eta azkenean, justo horrein urte hurrena gainera, urtzailean, Yanukovych bertan bera beratzen da. Baina, egon ziren egun hiltako, baina ikusi behar duguna da, okupatu zen parlamentua, Yanukovychek alde egin zuen, orduan, irabazi zuten lidergo politiko horrek, nolabait esaten zuen, berriro hartuko dugu, 2008ko konstituzio bat, ja zegoena baztertuta, eta aldatzen dute estatuaren norabidea. Eta zein da estatuaren norabidea? Hauek eramaten dute Ukraina Europar Batasunerantza. Maidanen,
gertatu zen gauza bat. Hau zen plaza, iskanbilen ostean, hor ziren, pistolako iskanbilak, kampamentuak eta hau naziak eta asko erabili zutenak, Europako bandera erabiltzen zen asko, horregatik da Euromaidan. Baina, horrego ziren liskarretan, Kisko da gaur alkatea, Kirreko alkatea, eta zan horko buruzaki politiko bat. Egun baten, nolabait txispa sortzeko, frankotiradore batzuk hasi ziren tiroka. Eta orduan, manifestari guztiak uste zuten zirela poliziak. Baina ordura arte poliziak, egin zuten izan zen, jendea nolabait kontenitu, ez? Hone frankotiradoreak egon ziren ikusgai, eta hemen kontu bat da, harrapatu zutela telefono dei bat, horregatik ikatzen duten, irakurri nire duzu, batasuneko arduradun batek hitz egiten dutenean esaten dio, bai, frankotiradoreak bota dute, baina bota dute bi aldeetara, poliziari eta manifestanteri. Beraz, hor egon zan, nolabait esaten dana, guk esaten duguna, gerra hibridoaren logika bat, ez? Osea, ipintzen duzu jende bat, nahazteko gauzak, eta azkenean zertarako sortzeko estanda bortitz hori, eta ja, egiteko estatu kolpea. Estatu kolpeak egin zuten egin militarrek, beste leku batzuetan bezala, ez? Egin zuten, nolabait, han manifestatzen zirenak, zuzenduta eskuin muturragatik, aldatzeko gobernu. Bai? Bai. Horrein ikusten, gaur egungo politikariak, ez? Hemen dago Karen Haston, Europar Batasuneko arduradura, eta da Kisko, eta hori dira Jaseniuk, eta beste buruzari batzuk ikusten duzuenez ez direla mozten, beste politikoak ez izan, fascistak ez naziak, suposatzen da zirela liberala, eta politikoak ez izan, oso importanteak, los nazis ez judio. Ja, claro, baina hemen kontua da, bera, joan zala, ideia batzuekin gobernura hartu zuenean azken emaliz, eta bertan bera utzi ditu ideia guztiak. Naziak jarraitzen dute, beraien omenaldiak egiten, Azov batalloia hor dago, gaur arte, hor dago oso ondo antolatuta, eta orduan, hemen hasteko zer egiten da? Saldu Ukraina nora? Europara. Mende batera. Gaza, dirua, prestamoa, ez da. Alemaniaren mente. Hori izan zen, estatu kolpea. Claro, ezin dugu ulertu Ukrainiako politikarien bitartez, ez badugu ikusten nortzu diren oligarka. Ez gara sartuko orain, luzea da, baina adibidez hau ere judutara da, baina hau da Azov batalloia finanziatzen duena. Judutarra izan arrez. Eta, almetok adibidez, almetok da aberatzena, eta honek dauka kontrola handia adibidez ekialdean, egon da hor ezbaian zer egin, baina, azkenean hor dabil. Almetok da, gorazen duzu atletika jolastu zuenean Zarkar Donetxekin kontra. Hori da jabea, ekiporen, sabes? Zeran, dakizuen atletik Bueno, eta gero, Poroshenko hau adibidez izan, azkenengo presidentea, da uste handi bat, hau da jefe de txokolate. Oso aberatsa da, baina txokolatea egiten dago ez. Kontua da, hauen arteko, hauek daukatela estatuaren inguruko aberaztasun gehiago. Batez ere, Odesan, hasi ziren egiten Rusiaren aldeko manifestazioak, alderdi komunistaren aldeko manifestazioak, eta gazte asko batu ziren Odesan, eta, balako baten nazi asko etorri ziren poliziarekin batera, joan ziren, oldartu ziren haien kontra, sartu ziren ostaltzera, hemen sindikatuen etxea dala kristolako eraikinean sovietikoa, eta hil zituzten erreta, ez dakit zenbat izan ziren azkenean, baina, asko, igual, eunka gazte, eta, kristolako palizak emonda, erreta, bizirik, salvajada bat. Hor geratu da, nik ez dut ikusi la sexta inoiz horren inguruko ezer. Horrek gauzak ez dira argitzen. Hor bai, hori ez da argitzen, ez? Eta gainera, izan zen bereziko gorra. Eta gero bai, gero hasi ziren ja bombardaketak, Slariansk eta beste zonalde batzuetan Donbasen, eta jo horrek ekarri zuena gerra irekina, ez? Bai, egin zan referendum bat, Donetsk eta Lugansen, eta hori, Novorussia eraikitzea erabaki izan. Novorussia izena izango zen, Donbas oso hartzeko moduko izen bat. Eta hor zeuden bi tendentzia abertzaleen artean, batzuk jarraitzea ez izatea Rusiako parte, eta gutxi batzuk izatea independente.
Novorrusia bezala. Eta hor zeuden, hainbat buruzagi, bat oso famatuan Moskoboi ikusiko dugun. Bueno, gatazkazten da, Ukrainiarren aldetik datoz, Azov eta Guardia Nazionala eta kolokatzen, egiten duten nola baiteko fronte bat, beste aldean daude abertzaleak, milizia abertzaleak, eta hor daude, 2008-tik bombak botatzen, erasoak egiten, bataia importanteak eman ziren, Donetxeko aireportuan, Debaltxeboko oso importantea izan zen gainera, marra azkenean, karo, Donbaseko zati bat geratu zen Ukrainian. Orain Lugansk eta Donetsk ez da Donbas osoa da, zati bat, ez? Orduan, Jarkoven, adibidez, eta beste hiri batzuetan, Odesan, Errusiara asko daude, baina, karo, dagoz nahaztuta Ukrainiarrekin, eta hor dago, benetan, txokea handia, oso handia. Eta, orduan, esaten zen, ez joda, Errusiak egin dezala zerbait, ez? Zagitek ez du laguntza, Errusiak lagundu zuen. Bidali zituen, indar armatu ez oikoak, hone gabe. Eta egin zuten izan zen, lagundu zuten argitagarri hori linea hori eraikitzen. Batera, egin zuten Krimean erreferendum bat, eta lortu zuten Krimearrak onartzea referendunez Errusia izatera pasatzea. Claro, sartu zituzten, zango denuke hibridoak dine soldadu hauek, eta, referendum oso ondo egin zen, oso harin, ezen egon iskanbilarik, tartaro gutxi batzuk protesta zuten, baina oso gutxi, eta automatikoki, ja, Krimea sartu zen Errusian berriro, Krimea, lehen esan duguna, estrategikoa. Eta horrela geratzen da. Orduan, jarraitzen dutenez iskanbilak, zer gertatzen da, azten dira, elkarrizketekin, orduan, Ukrainiako gobernua eta Moskuk, eta beste bat, Bielorrusiak ere bai, planteatzen dute Minsken batzar batzuk egitea, bake prozesu bat egiteko. Sánchez enteratu zen, egunean honetaz, egin zuen tuit bat, hay que respetar los acuerdos de Minsk. Están más muertos que el caudillo, baina, orduan, kontua da, berrian ez dago morerik, argi dago. Orduan, horre akordio horietan, ez gara sartuko bez, luzea da, baina akordio horietan, gutxi gora bera planteatzen da, geldiak gelditu behar direla erasoak, ezin direla egon erasoak, armamentuaren inguruan ere, hor egon zen, nolabaiteko eztabaida gila, ez? Eta izan dira bi saio, akordo Minsk 1 eta 2. Ukrainiak ez du inoiz bete. Estatu Batuak ez du inoiz onartu. Eta orduan ezin da horrela ez egin. Orain, azken orduan, Zelenskik esaten zuen, goazen negoziatzen berriro Minskeko akordioen inguruko puntuaren arabera. Orain, ja ez. Vamos a respetarlo. Sí, ahora. Nik uste dut hor, eta gaur ikusiko dugu orain bukaeran, Errusia erratu zala. 2014an sartu ezkero militarki eta kontrolatu ezkero Donbasa, 15.000 pertsona horiek iziren seguramente hilko, eta gaurko egoera errezagoa izango zen. Nik uste dut Putinek ezuela nahi ere Ukraineko zati hori Errusiara sartzea, eta hor Putin izan zen horretan, bizka bat nire ustez, lasaia esateagatik nola baita. Gerran ez da sartuko, luzea da, baina, hemen 10.000, baina dira 15.000 bat, soldado eta zibilen artean. Kriston, desegit, eta dago enpresapio bat aportuta, Lugansk eta Donetsk dago subentzionatuta, enbeste jende joan da bizitzera Errusiara, refusetuta, pasaporte Errusiara eman zieten. Egon ziren egoerak, derribatu zenean hegazkin ura Malaysian Airlinesekoa, horrego zan eztabide izugarrian hori izan zen, badirudi izan zirela Donbasekoak, baina, Horrentzun bedakotena, izan zen, arazu ezala no botasago no diaberia, sino no que montzon permisue, hortik zonatik pasateko, ardi gerra ere mugetzen. Gaur esate baterako, Ukraina salatu dut hau, ez du abioi nik. Baina horiko momentuan ez egon horko egoera militarra. Diko bie, nahi nuke esate zagoen. Hori, putada da, batez ere ziren entzat, eta ere familien entzat. Gana mediku ziren. Donbaseko inguruan ere, Ukraina da ez, izan da ez bintzat, dekogu beste aldean dagoen egoera berdina.
oligarka txikitxoak, dago nolabaiteko sare handi bat, ekonomia guztia da oso komplejoa da, ez? Ez dago normalizatuta, ez dago logika arrunt bat, kominertan guk bizi dugunaz. Eta egon dira, hainbat, izan zen presidentea, Zakartxenko, erain zuten, Moskoboi, hau zen Noguruzaren aldekoa, hau zen komunista, hil zuten, Motorola hil zuten, Gibi hil zuten, Motorola. Hainbat militarki oso trebeak izan ziren buruzagi batzuk, eta oso herrikoiak, eta oso fama honikoak, eta denak dituzte atentatuak. Ukrainiarrak beti izan dute direla haien arteko liskarrak, hau dela eta, baina argi dago horregondan kapital politikoa batez ere Moskoboirekin, bertan bera geratu dela maila batean, ez? Claro, esango dizuete, joder, baina Donbasen ere fascista dagoz. Ez? Ez duzu entzun inoiz hori? Ez dagoz bakarrik Ukrainiarren aldean. Bueno, daude txetnikak, serbiarrak, direla, txetnikak, monarkiko serbiarrak, Bigarren Mundu Gerran defendatu zutenak erregea eta hori guztia. Daude pan-ruso batzuk hor direla, estatxarrestre batzuk, planteatzen dutenak Rusia guztiak batxearena, eta hori, ez direla eskertiarrak. Daude kosakoak, direla eskertiarrak, baina badaude ere Republicano Española, komunistak, gente arrunta. Orduan, Donez eta Lugantzeko milizia batzuk, ez direnak hango indar regulatuak, Batallon Espartak eta beste batzuk, bai eduki dute nolabaiteko ikuspegi gorri, komida artean. Eskertiarrago bat, beste aldeko bai. Horrek ez du izan nahi, inondik inora, Nogorrusia denik Unión Sovietika ez ezer. Baina, hori argitu behar zen. Eta beste aldean, dekoguz, dekoguzena. Kartelitokoak, azobekoak, otaneko banderarekin, dekoguz txetxeniarrak, baina txetxeniarrak gerra galdu zutenak, Kadiroven kontra, daude txetxeniarrak Kadiroven aldekoak beste aldean, baina oso gutxi. Hau daude dana jihad islamika edo estatu islamikoaren inguruan. Sin palabras. Judutarrak hiltzen Bigarren Mundu Gerran, eta Israeleko banderarekin. Orain palestinarrak hiltzen duten ez, judutarrak bertzala. Ez. Las chicas de Femen. Claro. Perspektiba progre eta ez dakiz zer. Baina buruzagiaren gizona Pravisector. Pravisector da eskun mutua. Bueno, eta neko nena, nire lagun. Estado Islamiko de Ucrania. Hori da, Estatu Islamikoaren bandera, Ukrainiko kolorekin. Ya es... Estamos todos. Da bat negarrez egitea, osea, dago... Pupurri... Beste aldean, baina hemen dago pupurri. Claro, esaten duenean Jules Putinek hay que desnazificar Ucrania. Pues sí. Osa, nola egon aldira, islamista batzuk, nazi batzuekin eta sionista batzuekin logika berdinean, ez? Bueno, logika oso horreza da Rusiaren kontra jatea. Beste barik. Ez duzu humoritak. Bueno, seguimos. Bueno, hau da, sartu dut mapa, hau da egoera momentu honetan, suposatzen da dela Ukrainiarrek daukaten. Hasieran ikusi dugun mapa hura goratzen duzu dana Rusia respeteta, zaren ikusi dugu bestea. Hau da, ja ez da existituko seguramente, baina, hau da, suposatzen da, Donbas kontrolatzeko egon den operazio izugarria Ukrainiarrena. Azkenengo urteetan Amerikanoak eta OTANek armamentu hona sartu dituzte ekipo hona, ez daude hor 2014an bezala. Baina, nahiz eta asko hobetu Errusiako ejerzitoa eta Errusiako baldintza militarra momentu honetan oso garatuak dira. Momentu honetan Errusiak Sirian eta probatu dituen bat gauza oso ondo doaz, T-90 karro egon batea, hegazkinak, oso ondo.
Eta gero bestalde batetik, pentsatu behar duzue, gaur egun gerra batez hitz egitea ez dela hitz egitea gerra konbentzionalaz, bigarren mundu gerra. Momentu honetan gerra bat da, bai arlo konbentzionala, izan alda arlo estrategikoa, arma nuklearrekin, ia izango litzatekena beste espazio bat, baina gero dago beste gerra mota bat, eta deitzen dena gerra hibridoa. Eta hor dago, zibernetikoz egiten diren atakeak, edo blokeo ekonomikoak, horrein egin nahi dutena, blokeatzea Rusia eta ekonomikokita, hori ere gerra da, Venezuelan egin dute. Adibidez, farmazeutikak ez izatea aukerarik botikak eramateko, janari aldetik ere nolabaiteko hainbat produktu esnea aumentzako, bazegitzea kanpoan, eta hori erabili da asko. Ez da gauza bat berria, hori erabili izan Iraken, lehenengo gerratik ostean, inbeste milioi umeil zirenan gozez eta esnerik gabe, baina ziren agertzen zestan. Hori egin da Kuba, hori egin da Venezuelan, hori egin da leko askotan. Eta egin daude, askoz ere tresna gehiago, gaur egun ere ondira esaten. Gaur egun dana doan ez internetez, nola isolatu dezakezun Rusia eta ezin izango du parte hartu merkatu internazionalean dauden hainbat erosketetan, da oso gai handia, oso gai potoloa. Horren inguruan idatzi du zerbait. Bueno, momentuz utziko dugu Ukraina. Bale? Pasatuko gara, gero repasatuko dut hauzi, uste dut gauzaren bat aztu zeatan da, ondo zuazie? Bai. Bermatarrako gorra zen. Bueno, jode politika. Zergaitik ederatzen dugu gai hau Ukrainari buruz hitz egiteko. Bueno, importantea da dago. Lehenengo eta behin. Egon aldan, logika bat, egon jende lehenak ez duzuela ezagutzen, baina momentu honetan guretzako garrantzitsua dana da, bi modu dauzela Europatik mundua ikusteko. Ikusi dugu modu atlantistan edo modu euroasiatikoan. Macronek adibidez, inoiz esan dago, Europar Batasunak agian eduki beharko luke asko harreman hobea Errusiagaz, azken finean Europarrak garenez estatu batuarrakaz baino, bizi direnagan beste aldean, ez? Orduan, bigarren mundu gerra bukatu zenetik, gu Atlantikoak izan gara. Beti bizi izan gara estatu batuaren mente. Estatu batuarren bigarren mundu gerra ostean, plantatu zuen eredu politikoa mendebaldeko Europarentzat. Zer eredu politikoa da? Kapitalismoa, baina egite bat izan da Europan, giza aurpegiko kapitalismo bat. Estatu batuetan doizen baldintzak ez dugu hemen. Hemen dugu gizarte soziala, dugu eskola publikoa, dugu gauza batzuk, ez, Europan. Han ez direnak existitzen. Zergatik? Bueno, existitzen dira, baina oso apal. Karo, ze bigarren mundu gerra maitzen denean, Sobiet Batasunak dauka beste eredu bat gizartea antolatzeko. Eta eredu hori bukatzen da Berlinen. Stalinen Berlinen gelditu zuen. Claro, Holanda, Italia, Frantzia, alderdi komunistak izugarrizko indarra edukien. Orduan, amerikanoak egiten dutena da, garatu. Eurak esaten da bena, el estado del bienestar, horako gauza bat, sozialdemokrazia eta konservadurismo demokristoa nolabait zertatu, turnatu, eta antzeko politikak eginez, gerra hotza guztia pasatzen da. Gobratzen zaila zer dan gerra hotza. Gerra hotza da, bi potentzien arteko gerra, ez dena inoiz eman, potentzia nuklearrak direlako, baina ikusi dezakeguna izpilu batzuetan. Mozambiken, dala, gobernu marxista bat eta gerrilla eskuin muturreko bat, Renamo, Sudafrikak bultzatuta, Angolan, non gobernu marxista bat eta gerrilla bebai Sudafrikak bultzatuta, UNITA, Vietnamen, Nicaraguan, horrek dira izpiluak, hori ikusten dugu gerra hotza. Eta, klaro, zer gertatzen da, oso horreza da guretzatu ulertzea geopolitika, zezaten dutzu ber. Nicaragua, dago, diktadore bat, Somoza dara kriston putako mea eta herria ematxinatu da eta sandinistak sortu dira. Norekin zaude? Batekin edo bestearekin. Baina, karo, hori gerra hotza bukatzen denean, Sobiet Batasuna desegiten denean, 91tik aurrera, iruditzen da. Eta horren azten dira gatazkak Yugoslavian, eta ez dakiko nortzu diren honak. Serbiarrak, kroatak, musulmanak, Txetxenian, Kaukasoan, gero Irak dator, kurdoak, ez dakiz zer, eta azten gara esaten, nazioartekoa, como que ez dut ulertzen. Bueno, hori da gertatu dena. Torran, hori guztia eman da gainera, oso momentu berezi batean.
1991 aurrera, pizkalenago, Sobiet Batasuna desagertzen denetik, Sobiet Batasuna eta Estatu Batuak zeuden, oreka egite. Batek esaten bazuen intervengo en Nicaragua, besteak esaten zion, pues yo te intervengo en Panamá. Kontua zein da, momentu horretan desagertzen da Sobiet Batasuna, Estatu Batua sortzen da potentzia unilateral bat bezala, bipolarismoa amaitzen da eta unipolaritatea sortzen da, eta esaten du, eraikiko dugu mundua gure ikuspegitik. Eta orduan, hasten da, ezagutuko duzuena, globalizazio prozesua. Globalizazio prozesua hori da, ematen da, 80. hamarkadan, 2000. hamarkadan, eta da, mundu osora globalizatzea eredu bat. Eta eredu horrek dauzkala bonka. Ekonomikoa, hau da, libertad de mercado, esurra dala, liberal guztiak txartu doazenean gauzak eskatzen dabe laguntzea, esaten dabe, que den intervenga el Estado. Como no vendemos coches, que den una ayudita para los coches, una paguita, edo bankuak txartu doazenean, estatuak salbatzen ditu. Osea, que ez dago, baina oso ondo gelditzen dabe libertad de mercado. Beste hanka bat da, eredu demokratikoa, pluripartidismo, elecciones, akar. Elecciones irabazten bat dute, zuk nahi dituzunak. Ez bat dute irabazten, zuk nahi dituzunak azarratzen zara. Eta orduan, azten zara azarratzen. Evo Moralesek irabazi zituen hauteskundeak, baina ez gustatzen. Hamasek irabazi zituen hauteskundeak Palestinak, Hamas ez. Orduan, falta, ez? Baina, bueno, hori da eredu, ez? Eredu diplomatikoa, gizarte, zelan dira, gobernu euskanpoko erakundeak, ONG-ak, humanitarismoa, ja ez gara joango inbaditzera herriak, joango gara laguntzera, eta goaz Albaniara, eta goaz Afganistanera, eta goaz medikuekin, baina, klaro, goaz medikuekin, baina herri honetan, medikoak etxiko dugu, eta herri honetan, direnez pizkoak matxinoak horrei zigorra. Eta goaz Afganistanera, eta ingo dugu zubiak, zertarako, gero indar militarrak zubi horiek aprobetxatzeko. Osea, humanitarismoa bihurtzen da, tresna bat, betiko interbentzionismoa zuritzeko. Baina ezke honek lauankako globalizazioak dauzka beste bi gehiago. Ze orain arte, bizitza osoan imperio pilo bat egon dira. Ez? Britanikoak, espainolak, alemaniarrak, danak. Danak joan dira lurralde batera, lurraldea espoliatu dabe, jendeari behartu egin diote beraien hizkuntzan eta kulturan hitz egiten, baina dago gauza bat ez den inoiz gertatu, eta da horrein gertatzen dena. Anglofoniak, Estatu Batuak eta Britainia Handiak lortu du mundu osoan hizkuntza gai nagusia, Txinarekin batera, izatea inglesa. Baina ez hori bakarrik. Inglesez entzuten dugu musika, pelikula norteamerikanoak ikusten dugu, munduko edozein pertsona jazten du bestea bezala, Kanboiako bat, Bermeoko bat, Kolombiako bat edo Texaseko bat, danak goaz bizera janki batekin, t-shirt edo bakeroekin, kamiseta batekin, jeans bakeroekin, non egiten ditugu edifizioak Guggenheim, Sumatrako torreak, beti dira arkitektu zehatzak, ez? Orduan, dator American Way of Life, modo de vida americano, mundu osora zabaltzen dan eredu bat. Hori da ona, hori da zabalduko dan globalizazioarekin. Eta gainera, erreza da, ze koinziditzen du, helburu hori, zegaz. Iraultza teknologikoarekin. Iraultza teknologikoa, dala, hostia. Zer ditu konturatu goza batez? Orain dela, 5 urte, ezuek ezen duten erabiltzen telefono mugikorra, orain erabiltzen duzuen moduan. Moldatu gara, oso ari. Eta ez hori bakarrik, telefonoa, mezuak, bizi gara beste modu batez. Hau da, imperialismoak lortu dena izan da, mundu osora zabaltzea logika bat oso uniformea, oso homogeneizantea. Eta gainera, plus batekin. Zuen etxean dago, ordenagailuan, eta telefonoan, egunero, etengabe. Big data, dana kontrolatuta, danak. Eta hori da, 20 urtetan egin den gauza bat. Ematen du, bat ematen dela atxetik hori antolatzen, ez, baina, bueno, antolatu dutela pizka bat, bai. Horregaitik, importantea da, ulertzea gaur egungo egoera. Ze, momentu honetan, horrek katakrak egin du. Zergatik? Ekialdetik sortu delako indar bat, Txina deitzen dana, beste estatu batzuekin bat egiten duena, eta koiztenatzen duena eredu.
Nortzuk kostenatzen dute nola baita eredu hori? Txina, Rusia, Ipar Korea, Iran, Nicaragua, Kuba. Ez da komunismoa, da hegemonia. Eta Txinak nola lortzen du hegemonia hori kuestionatzea? Komertzioaren bitartez. Txina ari da kriston hitzarmenak lortzen Hego Ameriketan, Ekuadorren. Ez direnak inondik inoak Txina zaileak, nore egon pasadan astean Moskun? Bolsonaro. Afrikan, Etiopian adibidez, garatu dute abiadura uniko tren bat Addis Abebatik Djibutira. Montatu dituzte planta farmazeutikoak, zapatak egitekoak, bueno. Dagoz, komerziatzen Afrikako ia estatu guztiekin. Badibidez, von der Leyenek esan zuen pasatu guztian, Europar Batasuna dagoela sokezkatuta Afrikan, ze atxera egiten ari da, klaro, atxera egiten ari da, egon direlako militarrekin etengabe Afrikan jendea izorratzen, eta klaro, horren heldu dira Rusiarrak eta Txinarrak, jende militarri gabe, baina dirua ematen, eta horren esaten du, Europar Batasuna garatu behar du politika komertzialon bat Afrikan. 150.000 milioi dolar esartuko dugu. Erandu zato, Txinak 250.000 milioi dolar aspaldian dauzka sartu. Beraz, atzetik. Eta Europar Batasuna danon atzetik. Amerikanoen menpe eta besteen atzetik. Badakiz, enroiatu nahi asko, baina importantea da, ze. Ukrainiako gerra, ez da bakarrik Ukrainia barruan dauzen arazoak direla eta ez da bakarrik Rusia dalako ez dakitzer. Ukrainiako gerra dago ere lotuta honegaz. Estatu Batuaren gainberarekin. Estatu Batuak gainbera duaz. Barrura begira oso baldintzatzaretan dagoz. Dago kriston pototxoa. Esaten dute gerra oso maila bajuko gerra zibil bat dago. Gobernadore batzuk ez duten ari besteekin lan egin, estatua dago hankaz gora, trumpistak ari dira oso erasotzen asko sistema politikoa, pobrezia ikaragarria dago, pandemia ez COVID-19, pandemia opiazeoena kristonako eragin izaten ari da, hori ez dakit kontrolatzen duzuen. Estatu Batuetan ez dela behartzen ibuprofenoa. Hartzen dabe opiazioa, dibela antzeko pastilla batzuk, minak entzeko, baina, klaro, engantzatzen ginen zaitu, ze kasualitate, igual Afganistanen ibili ginen, ez? Hemen, exportador de opio. Zerbait ikusirik izango du? Igual ez, igual bai. Bueno, argi dago. Dagoz kale asko, bueno, hankaz gora, dagoz irudi izugarriak, Detroit, eta bai, eta California, bai, gainera, da bitxia, ze horrek kalte egin dio interklasista. Dagoz, irudun jendea dagoela superengantzatuta, beltzak, zuriak, bardin da. Aberatzak, pobreak, gazteak eta zaharrak. Dago engantzatuta jende asko. Eta gero, dago bestelatu bat. Txina diktadura bat da, Rusia Putin ez dakizer, baina estatu batuetan da munduko estatu horik preso gehien daukana. Kartxela bada. Hori ez digut esaten. Estatu batuetan 1.500 beltz hiltzen dituzte urtero, polizia. Banan, kale. Baina gero Txina da diktadura bat, Txinan ezin da bizi, Txinak orain txabertan alderdi komunistaren ongarren kongresua ospatzeko egin dago kriston kongresua, eta esan dago, lehenengo aldiz iraultza egin zenetik, 98tik, Txinak esan dezake ez dagoela pobrezia gorririk Txina. Horrek ez du esan nahi, jende guztia bizi dira de puta madre, ez? Baina jende guztiak dauka oinarrizkoa. Heziketa, etxea, ropa eta janaria eta lana. Gero gongo da jende asko oso aberatsa dana, badakigu, Txina ez dela perfektua, baina gauza batzuk Indian ez dago hori. Estatu Batuetan ez dago hori. Eta hori zagitik ez ateratzen komunikabideetan. Adibidez, pandemian ikusi da. Txinak pandemia erabat gainditu du. Egondalako, zorrot eta herria dagoelako gobernuarekin. Ez dela herria matxinatuko zen. Herria ez bat gobernuarekin matxinatzen da. Hori beti, deko guztietan.
Hagan bezala, independentzia matxinatu zen, eta horregaitik esan itxi ezer. Tabernak zabalik eta danako izotuta. Orduan, hau dira, grafiko batzuk, oso, dira bi, gara arratzaldo oso bat grafikoak ikusteko estatu batuaren gainbera, ez? Etengabekoa, ez? Etengabekoa. Gainbera. La zorra está, kanpoko zorra. Bai, claro, zorra izugarria. Eta munduko historika handiena. Super handiena. Claro, ze trampa egin dute estatu batuarrek? Estatu batuarrek, historikoki biduten abantaia izan da, 73ko petrolio krisiaren ostean, erabaki izala patron dolar izatea mundu osoan egiten diren erosketen inguruko moneta. Orduan, hartzen dabe makina, eta venga, bota, baina karo, orain Txinak eta Rusiak ja esan dute. Lehenengo eta behin daukate urrea gordeta. Eta bigarrena, azten badira funtzionatzen beste moneta batekin, hor, ja, egon daiteke kriston pototxo. Eta lehen asko zeit esatea. Zergaitik izan diran azkenengo hamarkadetan Irakeko gerra, torre guztiak. Ze, klaro, gertatu zen gauza bat da, eta marragarren hamarkadan, nahi batu dugu iraultza teknologiko horretan, poltsan, egon zen, gogoratuko zarie, la crisis de las .com. Ez que zuk, orain bitxu arte, zuk kontrastatu behar zenuen zure aberastasuna materialarekin, borrearekin, kamioiekin, planta handiekin. Baina, karo, orain montatzen dugu zutario ordenadore honetan, mai honetan, ez dakit, .com bat, eta igual datorren astean gaude 6.000 milioi dolarrengatik boltsan baloretan. Baina, karo, balore horiek ez dira reala, dira espekulatiboak. Eta gertatu dena da, iraultza teknologikoak eta globalismoak egin duena da, espekulatibo bihurtu hain handia eta espekulatiboa merkatua, poltsa eta hori guztia, momentu batean, 2008an bezala, tak, estanda egiten du eta kriston krisia dator. Doan zer egiten dute estatu batuarrak, neokonservadoreak. Bushen inguruan ibili ziren guztiak, ez? Bueno, badagoz asko, ez? Big Chain irabili guztiak. Planteatzen dutena da, dokumentu bat esaten dela hacia el nuevo siglo americano, eta bat mendea, eta planteatzen dutena da, nolabait, kontrolatzea fizikoki aberastasuna handia bermatzen duten gauza. Eta zein da gauzarik importanteena momentu honetan, energia. Horren zer esaten dute, paripe bat montatzen dute eta Irakin baditzen dugu zertarako, kontrolatzeko petrolioa. Ukraina zer da garrantzitsua, orain ikusiko dugunez, gazagatik. Eta bar. Orduan, non daude iraultza arabiarrak edo primaveras árabes, udaberri arabiarrak, eta non daude iraultza koloredunak, non? Normalean, estatu batuen eredua kuestionatzen duten herrietan. Libia, aberatsa eta Gaddafi, txungo. Irak, Siria, Yemen, kuestionatzen dute gainera Israel. Dala, estatu batuak daukan ereduan, importanteena den punto bat, Israel da, Theodor Herzl esaten zuen bezala, el baluarte de Occidente ante el Asia. Eta da hori. Da, portaaviones handi bat, handaukatena, eta listo, kontrolatzeko egoera. Bueno, segaitik Ukraina, bai. Hau da, bueno, Errusiaren atzean dago Txina. Eta Txina daukana da, nazioarteko proiektu handi bat, eta erraderaz esaten da moduan, la ruta de la seda, Txineko izena. Zabaldu komerzioa, zabaldu rekursoa, eta Europara, eta nondik eta, Siria, Ukraina, Somalia, segaitik hasi da inbeste jihadismo Afrikan. Bueno, es que musulmana, mira, Libiako gobernua jauzi zenetik, armamento asko bajatu zen berantza, eta justo Mali, Nigerren, Nigerian Boko Haram, talde asko sortu ziren, da... Baina eske azkenengo 6 hilabetetan dago, jihadismoa, Daesh, Estado Islamikoa dago, Mozambiken, Kongoko iparraldean, Kivu Norten, dala superaberatsa, hor dago Koltana, Urrea, Diamanteak, Uganda,
el ejército de los niños del señor, eta gote esan agorretzen duzue, orain dago Daesh. Eta non egon zen bebai Daesh Sirian, eta zer da Daesh, Al-Qaedaren estizio bat, eta zer helburu daukate, kalifatoa, ez dakiz zer, bai. Baina Estatu Batuak irabazi diete gerra. Baina nok ematen zieten Toyota zuriak, uniformeak, baina horiek uniformeak nok egiten zituen? Korte inglesa. Pentsatu zara. Igual bai, igual. Ez, baina Korte ingleseko 130 Katarrek dauka. Orduan, bueno, esaten zan pasada bat, egiten zituzten prentxaurrietan lanak Goreteseko uniforme lanak mimetizatuak de última generación militar, Toyota, bueno, hori, zer, airetik zetorkien, erosten zuten, dirua zeukaten petroleo, Siriako petrolea lapurtzen eta Irakeko petrolea lapurtzen, erosten zuela Erdoganen semeak, eta gero Turkia beraldetik eta baita ere Saudi Arabiak eta Katarrek eta haiek egin zuten izan zen, erabili hori zertarako Siriako gobernua botatzeko. Zergaiti Siriako gobernua eta Gaddafi ere botatzea. Siria da, eta ez nahi zorreatuko Siria, baina bakarrik datu bat. Siria da mundu arabiarrean dagoen estatu multikonfesional bakarra. Gabonak, kristauak eta Ramadana jai dira, bietan. Esan beste bat, ez dago. Líbano. Libano bai, baina, bueno, Libano eta Siria dago oso. Baina Libano egun da beti kontrolatuta eskumagatik eta ez gola dauka bere reduntua, baina, bueno, Siria oso garrantzitsua izan da. Eta, esaten da benean, al-Assad, es un sátrapa, es un dictador, no sé qué. Asi zaitezte irakurtzen beste ikuspegi batean. Bakarrik utxiko dugu. Beste egun batean dugu dezu egiten dugu. Baina oso importantea da. Datu horiek importanteak dira. Nik askotan kontatzen dut. Ni hori nintzen Iraken, eta gogo ginen Sadamen inguruko jendearekin, da horrela, ministroekin, Tarek Aziz, eta guk genukan irudia zen, han ikusi genuena. Eta esaten zizuetan, Saddam Hussein es un dictador, es un asesino de masas, es un no sé qué. Bueno, bai. Su hijo Uday se ha follado a todas las tías de Bagdad, es un cocainómano, egin diote pelikula bat, eta guzti. Vale, eta segaitik amerikanoa sartzen direnean ez doaz Dubaira bizitzera, diru guztiarekin. Segaitik gelditzen dira borrokan, zulo batean. Eta hitzen dituzte bizenean, Kusai eta Udai, pisu batean Mosulen, borrokan, marinen kontra, segaitik. Ziren golfo batzuk ez? Eta Sadaman zulo batean sartuta bizarrarekin da. Eta segaitik gelditzen da Gaddafi bidean, eta ez doa Tunezeko benari bezala Dubaira edo da pasan. Eta segaitik, Gaddafiren semeak estatu batuetan dagoela West Pointen bueltatzen da korrika borrokara. Eta segaitik beste semea zala Italiara jaten zena futbolean da zen igoi bat ezak izan eta gelditzen dira borrokan, eta hiltzen dituzte borrokan. A mi no me cuadra. Zeu zer, diskurtso ofizialean ez dit kuadratzen. Eta hori gertatzen zen, gai askorekin. Esaten digutena eta kontatzen digutena ez dit kuadratzen. Eta gauza bere gertatzen da, Txinaren inguruan, eta gaur egun ere, Errusiaren politikarekin. Horren oso ere, ez nahi zerroi. Estatu Batuak, notate, ia 800 basen militar munduan. Eta dago jendea gaur egun esaten da bena, Rusia es imperialista. Si no tiene bases militares. Gaur edeko bat, Siria, Tartu, itxasora urtetzeko. Eta Txinak bakar edeko bat, Djibouti, amen. Batez ere, nazio batuen erakundeak dituzuelako, piratak eta kontrolatzeko behar zutelako hor, nazioarteko indar bat. Eta bestea duzute sortzireun bazen. Orduan, konturatzen bazan esaten duzu, duela urte batzuk, eta orduan, la sexta que suena atera, la sexta, señor, esan zuten, Slobodan Milošević es un asesino de masas. Eta hain
genocidio en Kosovo. Eta OTAnek bombardatu zuen Serbia, Yugoslavia. Bombardatu zuen. Eta gaur ari dira bombardatzen, baina nik ez nituen ikusi telebistakoak gaur bezala. Están matando niños! OTAnek bombardatzea Yugoslavia izan zen apurtzea nazioarteko hitzarmena. Zen eraso militar bat, estatu soberano bat. Helburu, ezin zen orduan aitzakia, eski giza eskubideak babestu bat dira. Bale, ok, perfecto. Zer esan du Putinek? Giza eskubideak babestuko duguz, Donbasen. Filosofia berdina. Txarto dagoela, biak txarto, perfecto. Baina ezin duzuna egin da, hau ondo eta hau txarto. Horrek ez du bat dio. Eta nazioarte mailan hori eragiten da. Honek ondo egin du, ez digo garrantzirik ematen, zuk egiten baduzu zera, bueno, duguto peor. Zer getatu zen 2002an? Estamos aquí haciendo amigos, horretzen duzue? Ansa. Invaditu zuten Irak. Nazio batuen erakundearen, iritziaren kontra. Bena kontatzen gezurrak, etengabe, gezurren bat kontatuko duzko horretaz bai. Nik ez dakit zelan dagoen Ipar Korea. Baina badakit ez dagoela esaten daben moduan. Badakit. Eta badakit ze historia daukan herri horrek. Eta handokai beste antolaketa modu bat. Baina bere buruzaiak oso bat esan zuen, orain dela urte batzuk. Trumpekin geratu zenean. Eta esan zuen, erdaderaz esan modu. A mí no me van a hacer con más avanzos, ¿sí? Hoy, eso es. Yo tengo armas de destrucción masiva. Partida a ningún nivel. Y así negocio. Hori da. Baina gure saltzen duzkue, tipo hau, zoratuta dago. Baina, claro, Israelek dauzka armas de destrucción masiva. Horreri ez dutxe izan dezate. Pakistanek dauzka armas de destrucción masiva. Horreri ez dutxe izan dezate. Eta arma. Bakarrik, beste, orduan, Iranek ezin dut. Bueno, Europa Batasuna, lehen esan duguna, ez? Europa Batasuna nahi du izatea, Ukraina eta Bielorrusia izatea, beraientzako eta Moldavia, izatea, bueno, ya el low cost. Rumania eta Bulgaria izan dira urteetan el low cost, eta hauek izango dira el low cost. Laurehun euroko soldatekin, esklabuak izate. Eta baldintza horietan egotea, eta hori bai, zorrak eta zorrak eta zorrak bideratu etekinak ateratzeko, ez? Horan, ez dago logika bat Europa Batasunetik esateko batu dezagun Europa eta egin dezagun Europa bat berdintasunaren inguruan, logika horretan, ez? Dago logika bat oso aula, ze gainera nazioarte mailan ez dauka inongo pisurik, oso menperatua beti estatu batuarren politikatik, baina ikusten da, ez dagoela inongo helburu sanorik, ze bestela beste proposamen batzuk egingo zizkioten Ukrainako gobernuari, ez? Eta hori ez dute egin. Bueno, hau oso ari, baina oso garrantzitsua. Europako, kenduta estatu espainola, Europako eguneko 58 uste dudala, gaza handik datu. Ez dago kalefaziorik. Ez dago kalefaziorik, ez... Bueno, hau da Nord Stream, hau da... Orain, Alemaniarekin egin duten negozioa, orain Alemaniarrek esan dutenak ez dutela zabalduko, baina, prinsipioz, bueno, izan da azkenengo logika, baina, Nord Stream kenduta, dependentziak dira ikaragarria, ez? Ze Frantziak nuklearrarekin nolabait mantentzen du bere askatasun energetikoa. Eta Espainiak izan zuen aukera bat, izateko nolabait pisu handiagokoa, bideratu ezkero Argeliatik datorren gaza Frantziaren bitartez Europak zentu. Baina, Frantziak ez du nahi izan, eta hori ereki gabe dago, orduan momentu honetan dago itxita. Beraz, dependentzia ikaragarria dago, ekialderantz. Eta, karo, hemen egiten du freskito, baina egiten du hotza. Bueno, hau importantea dago zabaten gatik, ze OTAN sortu zen, 58an uste dut, orduan sortu zen erakunde independente bat bezala, ze Sobiet Batasunak ez zuen antolatu Varsoviako paktua urte bi berandu arte. Gerra hotzean, ekizuen funtzio bat, oso ideologikoak, gogoratzen zarie, esan duguna lehen, bipolaritatea eta hori. Baina, zer gertatzen da? 89an Kosovoko asuntoa dela eta bersortzen da.
ja ez dago Rusiarik, ez dago Sobiet Batasunarik, zer egiten dugu bersortu, zeren inguruan, giza eskubideak. Izango gara mundu mailan, giza eskubideen bitartez, giza eskubideak babestuko dituguna. Horregaitik egon dira, azken urteetan, Afganistanen, eskontzetan jendea hiltzen, horregaitik egon dira hainbat tokitan munduan, Sirian, eko askotan. Bueno, bersortze horretan, NATO zabaldu egin zen. Zabaldu izan ekialderantza. Eta Gorbatxovek, Sobiet Batasuna desegin zanean, berba bakarra eskatu zuena izan zen, ezela OTAN zabalduko ekialderantza. Claro, zabaldu da inbeste ekialderantza, gaur egun Ukraina dara azkenengo muga Errusiarekin kontaktu egiteko. Rusiak ez duen hartuko misilak izatea Donbassen ondo-ondoa, hori argi da, oso argi da. Orduan, hemen gertatzen dena da, zabalkunde horrek beste plano batera, zabalkunde hori beste plano batera eramain dutela. Noiz da NATOko gailurra ekainean, non Spain, zer kasualitatea ez? Horako krisi bat, NATO behar dugu, Rusiak inbadituko du, Rusiak atakatuko du, egon gara hor gerra kognitiboan, esan dugu gerra mota diferentea, gerra kognitiboa, jendea bildurtu, jendea gobiatu, no seke. Eta zer proposatuko dute? Bueno, horretuta, ala nire ideia. Niretzat proposatuko dute. OTAN berri bat mundu mailakoa, globala. Eta eskeniko diote beste estatu batzu izartzea. Nortzui, Eurovision bezala. Nik beti flipatu dut Eurovisionen dago, Israel, Australia... Bueno, hemen bardin. Zer egingo dute? Japón, Sudáfrica, Colombia. Incluso, en un momento dado, India. Zertarako, gerra globala dalako, Txina kontra. Eta horti datu. Eta hau da, antzerki bat. Hauei berdinake Ukrainiakoa. Ukrainiakoa da, itxakia. Estatu batu harrak, gainberan, ondo letorkioke gerra bat Ukrainian, gerra konbentzional bat, ez ematen, vendemos armas, hori ondo datorkio, eta hori, más o menos, bideratuta dago. Zer Ukrainian, ez dut uste baretuko da nik oso bari. Baina, bueno, hor gelditzen den, saltza da. Gero astuko gara, eta horrego da, Yemen bezala. Yemen non dago? Yemen ez da existitzen. Las 2000 hildako. Ez da inoz ez da existidu. Baina beste hainbat gauza bezala, ez? Hemen jendeak ez daki. Afrikan mundu gerra bat eman zen, Kongon, koltana dala eta, bueno, beste itzaldi oso bat eman garko genuke. Baina, klaro, ez gara enteratzen, ez da existitzen guretzat. Bueno, zau ikusi dugunez, bueno, hau da gaur egungo egoera, hau da izango genuke independentzia edo Novorrusia deklaratu zuena, hau izango zen Donbass osoa, eta momentu honetan, bueno, hemen gatazka, hemen egon da 8 urte hauetan, baina, karo, lehen Rusia sartu da, bai Krimeatik, bai Bielorrusiatik, Bielorrusiatik, eta, bueno, baita ere, hemen, ez? Orduan, bueno, ez dakigu zein izango dan helburua, ze ni horretan, ondinez, dut deitu beneri, igual, dituko txat, a ver? Baina, principios, nire ustez izango da, beste hau, baina hemen egitea nolabaiteko aldaketaren bat. Aldaketa bat, beste politikari batzuk jarri, eta batez ere desnazifikatu. Bueno, hau da gorkoa, non izan dira nengo erasoak gaur goizean, baina, bueno, esto nimo garrantzirik. Eta, por supuesto, non gaude. Zui badakizue Bermeo igual dagoela objetivo estratégico ruso. Igual sartzen dutxue hor misil bat. Claro, Bermeo ez dakit, baina Bilbo bai. Bilbo historikoak izan da, objetivo estratégico ruso. Goratzen duzu egin dara batzuk lan erizien egazpin batzuk Rusiarrak eta submarino bat eta korrera hartu zako, egia izan behar da. Bilbo da, eta Rota eta Moron, zeraitik Espainia da, zer da Espainia? La vanguardia del Occidente. Horregaitik, bukatzeko, Rusia es culpable. En el 39 y en el 49.
Orduan, nire ustez, egin dutena izan da hori, ez, fragata pare bat eraman, hegazkin bi, eta Alemania eta Frantzia esaten, geldia zer araziko dugu hau, kaltegarria da guretzat, Alemaniari joango jaki orain 4 milioi errefusiatu Ukrainiar, pastel bat eta Poloniara terrible, nago gazaren asuntoa, Ukraina gainera altxatu beharko litzateke gobernu bat eta estatu bat bezalakoa eta ez dagoen kaosa, dago pototxo handia. Baina Espainiak bialtzen ditu tropak. Espainoles, agarrido. Bueno, uste dut, bukatu dudala. Gauzan emati balaztu eta azken ordukoa... Bueno, bai, estenatoki honek ekarriko dau, OTAN-en askundea, ekarriko dau. Europa askoz ere morroitza handiagoa izango duela estatu batuarekiko. Gauzaren bat utzi dut, baina uste dut gehiena komentatu nahi nizuen gehiena komentatu dut, gara. Nahi baduzu zuen txanda, ze gauza asko ikutu dugu eta azkenean dispersatu gara asko. Nola konponta, negozio asko, kanpoko interes asko. Ukrainiarrek eurek zer esaten duten da, Ukrainiarren artean dagoen gatazka dik hori nola konpondu daiteke, ze, klaro, zuk esan duzuna, ez? Hori geratuko da hor, norbaitek inposatu. Inposatuko du hor zeo zer, gobernu motaren bat zeo zer, modure batera geratuko da, baina euren artekoa konponduko da, noiz. A ber, pasak ustendu dira. Ustenduta da. Ustenduta. Orduan, 2014tik aurrera ustendu dira gehiago. Baina, klaro, 2014an, ja, oso ustenduta zegoena ekonomikoki, desastre bat, oligarkak nahi zuten egiten, jendea pobre. Eta, klaro, 2014an ematen dut estatu kolpe bat egoera aldatzeko eta jartzeko Europar zarea. Bueno, orain Putinek egin duen izan da, berdina. Eman dut estatu kolpe bat, beste modu batez, Errusiaren alde egiteko. Claro, Errusiari interesatzen jako Ukraina izatea estado tapoi bat. Orduan, Errusiak egin duen izango da, nire guztez, hola badira gauzak, egoan agorratuta eta ez dakit, baina printzipioz egin duten izango da barriketa bat, alde neurrian, beraien fideltasuna eskaintzen dioten pertsonak ipini eta saiatuko diren bertsioekin jende irabazten. Baina betipiko dugu Ukrainiako antagonismo. Hau da, mendebaldeko Ukrainiarrak dira anti-rusoak. Naiz eta Ukrainiarrak izan, eslaboak, danak berdinak, ez dira arraza diferente bat. Baina kultura historikoagatik, rutenoak direlako eta izan zirelako fascista batzuk bigarren mundu gerran, horrek kriston kaltea ekarri du hori dana zikindu du. Orduan, bueno, konplejoa da, baina, karo, bezitade batetik ere, kanpoko, lehen ikusi dugu hor zerrendetan ez, kanpoko eragin. Estatu batu egin momentu honetan, Ukraina izatea horako gerrilla inguru bat, dauzela tirabirak, orain arte bezala egon direna, baina onditxoagoak, armak saltzeko ondo dago. Korporazio bat... Horregatik jarrituko duela... Bai, horrek erra guztiak estatu batuak... Norbaiteke hori elikatzen ditu. Lehen ISISen inguruan hitz-egiten egoena izenean, se me gara oia, azkenean... Egon ez hitz-egiten, adibidez, gu teoria bat garatu den, goratzen ari gara, ez da erreza probatzea, baina, gu dakigu... Nik bintzat oso argi daukat, baina, ez bada probatzen ezin duzu plazaratu, horregatik esan dizu elden. Saiatzen gara nola bai, ideia guzti hauek direla guztiz arrotzak telebistetan entzuten direnen ingurukoak, baina, a ber, ISISek bete zuen paper bat Sirian. Eta momentu batzuetan, adibide bat dago, por ejemplo, Deir ez-Zor zan, Deir ez-Zor zan, hiri bat, bastante handia, Eufratesen, zegoela guztiz aparte. Geratu zen, basamortua dago eta geratu zen guztiz aparte. Zegoen Raka, Deir ez-Zor, Raka zen Estatu Islamikoaren hiriburua, eta ja gero hemen, ja Damasko eta dena, ez? Horan, Deir ez-Zor egon zen, isolatuta, baina gara inguratuta, baina zen jauzi. Izan ziren eroi batzuk, izan egin generala eta guztiak eroi batzuk. Baina ezin zuten, zegoen bi zatitan bi bolatxotan, eta matxakatu zituzten. Baina ezkenengo ofensiban ja bukaeran, gerraren bukaeran, ISIS ja atxerakasi joala, jaisten ari zela atzetik, estatu batu harrek egin zuten bombardaketa bat,
garbitu zituzten 200 soldadu siriar, Estatu Islamikoa sartu ahal izateko. Beraz, hegoaldean daran gauza bera. Estatu Islamikoa atera zen amerikanoen mazetatik. Eta joan ziren drusuen gara, eta drusuak baitu zituzten 200 piko emakume, triskantzak egin zituzten, ze drusuak egon dira alazarekin. Al-Nusrakoak Golaneko altuetan, zaurituta zeudenean joaten ziren Israelera osatzera hospitalera. Beraz, badago, osea, jihadismoa momentu batean izan da tresna bat. Izan zen bezala Afganistanen Sovietaren kontra, no montatu zuen Al-Qaeda. Zer izan nahi du Al-Qaeda? Al-Qaeda da la base. Eta izan zen, Bin Ladenek koordinatutako historia bat, non 25.000 pertsona joan ziren, formakuntza militarra hartzera, Sovietaren kontra borrokatzera, eta gero bakoitza bere herrira eraman zuena antolatzekoan beraien miliziak. Batez ere Argelia. Baina baita ere, saiatu ziren Iraken eta Saddam Husseinen kontra. Begira, ze bitxia. Lehen aipatu dugu Libia, Siria, Siria kasu honetan ez dago, baina Libia eta adibidez Irak. Eta Iran. Hiru horietan ez da egon inoz jihadismorik. Eta zeuden apurra kartzela. Eta ze kasualitatea. Jausten dira eta zirten Libian dekogu Daesh, eukidugu Daesh. Bueno, ez que ikusten da, azten bazaretik ikusten, planoka, da badago, egon zen bezala, bueno, ezagutuko duzu batzuk. Europan esan dugu lehen, oso kezkatuta zeuden alderdi komunistekaz, batez ere Italian, eta la Red Gladio izan zen. Otanek antolatu zuen sare bat sekretua, eskuin muturra erabiliz, erasoak egiteko. Boloniako tren geltokia, eta beste batzuk. Eta, claro, eta Euskal Herrian bai, galekoak egon ziren hor. Osea, gal eta Batallón Vasco Español, hori guztia, argi dator, atzetik. Orduan, kontua da, nire ustez, horre, benetan ikusten badugu, dagoela, atzetik gauza asko oso datuenak ematen dizkigutenak gauza ulertzeko, a ver, el CNI controlaba al imán de Cataluña, de Urgell. Hainbat atentatu egon dira, segaitik ez du egiten atentatu dira Daeshek Europan. Segaitik moztu da. Ja ez da existitzen? Existitzen dira, nagoz. Europan dagoz pillo bat, jihadista. Segaitik ez dira egiten atentatu da. Porque igual, es que momentu honetan, azten bazera egiten monotorizazio bat, atentatuak noiz izan diren, beti izan dira, edo gailur baten inguruan, edo jai handi baten inguruan, edo data zehatz baten inguruan. Eta beti eduki dute efektu izugarri bat. Eta hori da, la teoria del shock, eta orain bezala, lehen esan duguna, ez? La guerra cognitiva, ez? Egotea tengabe, claro, si gusten baduzela sexta egunero, ez da teni progrego, daude protagonista la sexta. Baina, bueno, nik uste dut pentsatu behar dugula kritikoki beti. Pentsatu behar dugula, ez dugula onartu behar inora, bueno, esaten dizkuten berri eta egin nagusia. Eta saiatu behar gara, izaten gainera oso kritikoak, eta gainera, oso importantea da, zera osasuntsua, ez que bestela, robotak ibiltzen gaituzte, ez? Bueno, beste ere bat... Bueno, hola bintzat. Bueno, zogizonak izkuntze gaitzik, eta da gauze bat, otan eri buruz berbaitzen baduna burue. Zer ni otanen kontra morratu nahi, da erointzu haurik globalizazio hori buruz. Ezta? Zeran Sovietar batasuna jauzitze gero, mundu egin zen unipolar, ezta? Da, zabat, lau zutabe ez da, zuz edo, lau... Merkatua, politika, kultura eta gero kontrola. Bai dut, zeuk neu baino gehiago jakin mozu, horregaitzik zerretik batzuk azaltzeko eta holan, baina ezken nik nire ustez, azken finean nik interesan nahi holan geopolitikari buruz, repetideni, baina gehiago Libian gerratik onantz, Libiako gerri izan da nire ustez lapurketa bat, arpire, razoi bari. Nik abitu, egin ez dut ekarri, baina jentek ikusko baleu. Ze balintzetan bizitzen Libiarra, era un dictador. El rey de Marruecos no. ¿El de Arabia Saudí? No.
Baina Libian, gasolina doainik, etxie doainik. Bai. Lau milioi pertsona bakarrik. Ikasketak, Bai, Ikasketa. bai, Konparatu ingurua. handik, claro, esto jakin, el correo Esto no ya aquí, pasa vaya, por la conforme. divisa. Diez, antza, nik lotu dut, osea, baten geratu nahi da, hemen dolarren kontra duena. Edo, franko CFA, hori, ene bat jakin existen izan da honek, pero claro, ene izuen inoiz ezagelera, ene bat jakin, Senegal, Frankafrika. Mali, Burkina Faso, Hori ametxe. Cote d'Ivoire, Hori aberantza. ja, bai, lehen hautik, opintzen zabien, moneda bat, koloniala, ondino, orain dara gitzi arte, Frantziko banko kontrolata, eta antza, Libiako gobernuak usan dau, kendu, eta Unión Africana, ez da itxe, hori nek erakurri nabat, Gaddafik usan dagoela egin, beste divisa bat, urrian oinarritua, urrezko dinarra, edo lako zezer, ze Libiako urrien deposituak izan dizeketa, oso indago dirue, ez da itxe ahorra, ez da itxe zera, eta orain inok ez dakit non dauzen, hori bebai. Osea, lapurtu intuz, otanek lapurtu intuz. Eta otanek, claro, barrun gauz otanek, gu bebai. Baina, preocupeta dauz, porque hor Frankafrika ditzen da, inguru hori, hor Frantziak kolonizatu edan Afrika, sasoian, horan ez? Punta batetik beste. Eta britanikoak punta batetik beste. Gero, leku batzutan, alemanak, Kamerunen, Tanzanian, Espainola Ginean. Horran, horre kultura frantsesa izan da bezana, hemen egin izan zen, gero, tiralinez bategaz egin ez, estaduak, ez? Libia, Egipto, Ruanda, hor bat zeuden nazio batzuk, eta nazio batzuk dagoz sakabanatuta bost estatuen artean, Euskalduna bezala, Frantzian eta Peninsulan, ez? Ba, hamarri, handeko sustutxiak daudela Burundin, Ruandan, zati horretan, Kongon, eta hemen dago, Sahelen dagoz, bastante delako herria handiak, Nigerian pasada. Orduan, honek egin da izan da, sasoi batean, Frankafrika, Commonwealth bezala, Commonwealth britanikoen nazioarteko kolonia horiek mantentzeko, otorla mantentzeko metropoliak egiten zuen politika, eta Frantziak Afrikan. Baina, azkenen urteetan, jihadismoa dela eta Libiako gobernua jausten denetik kara arma pilo bat doa zara, tuarejak matxinatzen dira, dago sortalde tuarejak, kontutan egin behar duzu ez, baloko estatu batzuk, Mali edo Niger direla, iparraldea dira tuarejak eta arabiarrak, eta hegoaldea dira beltza. Horran beti dira nizkarrak, gero gobernuak izan dira oso ustelak, eta oso manipulatuak. Orduan, jihadismoa heltzen dara eta Al-Qaedak egiten dagoena da, nolabait, justizia bat ekarri. Jendea egin, ezaten da, mantu da ustelkeria, jende guztia zagozia esarratuta honegaz, eta guk ere egin dugu beste mota bateko estatu bat, izango da estatu bat, ez Niger, Mali, Nigeria, izango da, kalifatu. Egin zuten bezala, nahi izan zuten bezala, hemen egin ez. Kalifatoa esan, Siria, Irak, Khorasan Afgano, ikusten dut duzue, Estado Islamikoaren kalifatoa, eta esan oso, estatuen gainetik. Hemen gauza bera, ez? Bai, beti errespetaten, divisa. Osea, kontrol, finantziako kontrola. Osea, guzantxun ezan, antza, osea, koski edo igual gerran, azken 20 urteetatik ona, nik uste dut, dala divisa hori, orain Estatu Batuetako zorran krisi larrize, beran, Estatu Batuetako zorra ordaindu liki badagoen, ordaindu zeuken beste divisa batez, ezin ordaindu. Ordaindu bidau, derrigorrez dolarra. Eta dolarra justen badan, Estatu Batuen justen da. Hori klaro da. Hori esan dugu, baina jena adibidez, jena, egiten bada jena Txinako moneta. Egiten bada benetan nagusia eta momentu batetik aurrera zabaltzen bada, orduan etorriko da talka hori. Baina kontuz, horako talka dira tsunamia, gero. Baina Rusiak ez dako zer ikusirik, ze, klaro, Rusiak justo orain handara gitzi otsaien bizen, pentsan dut Putinak izan zegoela,
ez dako jala ja dolarrik ez, edo horrek fondu, horrek estatu batuetako zorra, reserva. Kendu. Gero, BRIC, horre, Brasil, BRICeko herrizek inzabien, FMI bat, zatilez, oindala, zenbat urte, orain da gitzi, ez da, edo... Bueno, ya antza, nik gutxot esan, zeitzik esaten du beti, eskatatu batuako hegemonizik galtzin dauela, segundo dau, hegemonize, baina zeitzik ez du hintzen berba, nire ustez, ondo esaten, estatu batuetako ez, dolarra galditzen dauela nagusitasune, dolarra, dirue, azkanien, da, analizi marxista bat, baina ez da marxista edo. Bai, aderados nago, lo que pasa que aldagai asko dago inguru horretan, ez da bakarrik divisaren inguruko hausnarketa. Eso ikusten hain klaru, hain garbi? Bai, baina uste dut, erritmoak eta aldaketak datozela, gure mentalitatea europearra da, eta guk ikusten dugu mundua gure zigorretik. Baina Txinan beste ikuspegi badekien mundukoa. Bitu, zekeran zitutu lekarri mapa. Ikusten badu zuen mapa mundiak ikusten duzuen zelan ikusten da mundua Txinatik, zelan ikusten da mundua Rusiatik, zelan ikusten da mundua Australiatik. Eta honen mapak ez da balio. Guk ikusten dugu Europa beti zentroan, zentroa ez da Europa, orduan. Hori dago lotuta filosofiarekin, nola antolatu gauza. Txina egon da barrura begira, eraikitzen estadua, egon dira 80 urte eraikitzen estadua. Kriston estadua. Eta orain ja, kanpora doaz. Eta dagoz, baina nik uste dut, Txinako momentu honetan, estatu batuak desagertuko balira golpe baten, egiten dago, arrisku handi bat, esaten dabe, barneko gerra zibil bat egon eskero estatu batuetan, estatu batua dira munduko potentzia nagusia, orain duz. Eta nahiz eta hori gertatu, eman dezagu, gertatzen dela hori, de repente dolarra galtzen duela bere boterea eta desagertzen dela. Ez que, bakarra eusten dagoena dolarra, zeuk esan zuen lez. Claro, euretako jamakini, hola nintzeko dolarra. Baina, bakarra eusten dagoena beran balorie, zer da, nire ustez, otana. Ez da? Otanen zati handiena begira, ejerzito hik handiena begira. Beitu, hori da, beste kontu bat. Dolarra, aldau. Beste kontu bat ez duguna konturan. Estatu batua bekaldu da bez, azken nago gerra guztia. Irak, Afganistan, Sirian. Bueno, ez da ejerzito bat dagoenik indartxo. Indartxoa da, baina ez dago indartxo. Hori izaten zuen emagunan analista batek. Eta Rusiako gobernu, Rusiako ejerzitoa badago indartxo. Dago, horan, Rusia ez da ejerzito bat, Irakeko ejerzitoa bezala. Zala pasio militar bat ara joatea. Ez kontuz. Horregaitik, otan indartxo dago, baina karo, beste faktore badago. Hemen gertatu denaren aipatu dugu. Eta Txina eta Taiwanen zer? Handago bebai asuntoa gor-gor. Eta baina beste otan bat hor ez da, edo... Bueno, tratado bai. Tratado bat, eta zok esan... Baina otan da asko gehiago, tratado baino gehiago. Otan da erakunde armatu bat, han orain Errusiak eta bere inguruko herriek egin duten tratado hori, Kazajstanen sartu zirelako hori, hori da... Alkarren laguntzat, bai, baina ez dauka otanen daukan jari bat. Ni bai.